Bueno, parejas, Jordan, ¿preparado? Durana. Bye. John, mucha suerte y que gane él o la mejor. El duelo de las jaulas arranca en 3, 2, 1, ya! Bizkarrian, ipurdixa atzea gotatzeko. Ya estás, ya estás, ya estás. ¡Vamos! ¡Dale, Durana! ¡Hostia! Hombre, nik nire naixa jun eta irabaztia zen. Jo, konstiente nintzen, batez erara iritsi eta ikusen honetik zen maila zegoen. Eta lehenengo ekipoen arteko prueban da ikusen kriston maila zegoela, pruebak oso gogorra izango zirela. Lehenengo gunean nire fundiu nintzen lehenengo prueban, ez dira, madre mía, hemen la que nos viene, lehenengo gunean ja. Eta orduan ja konstiente izaten aztezea, irabaztia, bueno, gertu lehizke, karambolak eta gauzak ala ematia eta, bueno, zatik ez irabazi, baina, bueno, konstiente zera deke aukera asko ez daudela. Nik bai nahiko nuke irabaztea espazan finale iztea, eta, bueno, horrek gertu naiz, eta, bueno, penatxo horrekin, baina, bueno. Bai hori da, aurrek urtean berez ninduan programara, justu viaje baten ondorioekin virus bat harrapa nuen da aurrek urtean grabatzea joan baino astebete lehenago ospitalean egon nintzen ingresauta eta ezin izan nuen etxon kromo nengon hemen ja, así que eta azken momentu arte bilintzen hor jun, ez jun, hola noan ikitxe eta parte ez tratamentu da nintzen azte pare bat hemen eta hola ezin nuen jun. Eta bai, nik aspalditik buruan nagan kurso bat zan, holako ezkina pixkat kirola, aventurak eta asko gustatzen zaizkit, incertidumbre egoera hauek, holako edozer, aspalditik buruan neukan, buru bat edo amets bat ilusio bat gauzatu dut neurri batean aurten. Egunda bat gaztelu adibidez, geixo, intensidad gehioken bizi izan. Hau ez dakito gogorroa dalako, edo jente askoz gehiago zegolako, edo jente fuerte asko zegolako, pixkat ja nire tapau edo natzatea basaban jente bat nire baino protagonismo gehiago zeukana, eta bar, orduan igual gutxio bizi izan dut hau. Orduan azetu, are gehiago beten ningun igual, lehen da gazten du. Intensuo bizi izan dundana. Eta intensuo emozioak eta bidez. Bai irabazten dunean, galtzen dunean askoz, hemen askoz estable honezula, igual banakalago txipa ere bai, igual zela zertaz joan, eta orduan bai hori, linea horizontal hori mantentzea jo naiz, txipakin bai irabazitakoan ez sentitzea eta izer zinanik eta oso gora etortzea, edo galdutakoan ere bai ez hunditzea. Orduan linea hori eramatea jo naiz, eta uste linea hori oso ondo eramatea dela, orduan ez duki altibajo psikologikamente adibidez oso estable hon naiz. Niretzat gogorna bi gauza ezen dira, eta oso irazkatik ezatik alde batean moskituen pikadurak, Zen Julianek lehenko momentan da esatezu, no lehenko momentan, no, bueno, ahorita esatezu, sitios paradisíacos aquí para disfrutar, pues disfrutarás tú y creo que ni tú, porque han egoera etzen disfrutatzen bazu, paraje ederrak eta baina zaren momentura kreben jauta, askurez, lantxan mugitzen ginean probetara eta orduan aize pixkat eta orduan zian txeginenak. Kampamentua beratzean bertan ere disfrutean neurri batekoa zan. Noski, kampamentu pobretan baino egoera komodoa zan. Eta igual beste momentu atsegin batzu zian uretan bainatzen ginean da. Momentu batzu zen igual esterilago eta esterilidako txoretan bezala dela eta momentu zian igual atseginenak. Orduan alde batik moskituena gogorra izen da. Bazuden pertsona batzuk etziunak pikatzen moskitoak. Ester bat adibidez, edo Jon noinekin jaralera jondana, eta kasu hortan aventura asko aldatzen da. Yo estoy bien, y claro, no te pican los mosquitos, no estamos acribillados. Eta uste dut ala ere ez gala izen ni eta nire taldekoak txarren pastatu duguna. Faktore bat esan dut moskituen pikadurena zala faktore txarrenetakoa niretzat, eta bigarrena ez dakit gozea directamente o energia falta. Nik goze sentsazioa baino, momentu batzuetan baita ere, hori ez temo gutza, baina bestaldikan
nire burua oso hasieratik energia faltan ikusten nuen. Ikusten nuen taldean beste batzuk, igual Patxi, Simon, hasieran, askoz aktibo egunean zen, matxeteak hartu da, venga, bin, pan, eta nire gorputzak esatzen ordan. Ez da buruak esateziala zaintzeko, baita ere, txiporrekin ninduan zaindu, heridak, lesioak, eta hori ordan oso argi ninduan horrekin. Baina parte gorputzak neutralizatzen ninduen eta igual Patxik eta taldeki batzuk Javi Txiklanak, vamos a hacer fuego, tal igual, nire bilita nago, basoan egurrekin zu egiten da, bar, da, esperientzia egin naukan igual nintzen, megogien zeukaten egiteko ezian, da nik esaten niren. Baina hemen egoera honetan, eguzkirik ez digu jotzen, zua iteko kriston lan egin behar ditugu. Egitea lortuta ere, ez daukagu zer beroturik, ontzirik ere ez, superbibentziatan, bai, lortu egin ditzazezu ontzixak egurrekin, bambuekin, da bartzen, baina esan reala nola egitea. Gero, zerbait lortuta ere, kampamentu aberatzean bertan, zua gendukalekoan, zua mantentzea kostau bitezan. Egur bila eta jutea, eta egur lehorrak, lortzea eta zua mantentzea kosta ditezan. Orduan, ez zen reala, ez zen reala. Eta azkenean denporako arrazoia eman dit, zeinok ez du lortu, uste konkizen edizio guztietan ez da bat emateko lortu duen. Eta bai, polita litzake lortu da lizetea eta gelditzea dela letxe, baina ez zen reala. Nik uste, zailtasunei enfrentatzeak eta orduan, nian disfrute momentu gutxuk ditut, ez baldin mazan programa bat irazi eta momentu hortako subidoi hori edo, han inkluso momentu aberatzean, askotan gehiago zenden sufritzen eta egunak pasatzen. Atzoko kapituluan edo, horreko egun bateko kapituluan ikusten zen, Jenny bat hitz egiten, Jenny eta jente hitz egiten, kampamentu aberatzean, eta esatezun, ahora nire horien esaten didate, beste 10 egun pasau behar ditudala hemen, eta ez, mesedez, esaten dut, ez, hori, kampamentu aberatzean. Eta orduan, da, gehiago, han bertako disfrutea baino, bizitezun esperientzia berazgarri hori gerora disfrutuko esuna gehiago. Bai, adibidez, guk hasieratik eukien duen sentsazioa, ja pixkate adin jakin bateko jentea ginean ez, estabilidade hori eukiko genezakela, ez, beste batzukin igual esperientzia gutxiko gazteagokin konparatuta eta orduan guk oso talde giro hona eukideu, kasu puntualen bat kendu eta oso hasieran adibidez Txiklanako Javi, pixkate Alvaro eta Usan eta pixkate eskuti juntzitaion asuntua nervioso jarri izan, lehenengo proba ondoren, eta orduan beha izen zen pixkat nervioek eginda asamblean batean da pixkate leku satazituna kontestutik gauzak, netza tipo jatorra datoz ondoren ematen eiz, baina pixkate ez zuen interpreta ondo egoera eta pixka juntzitaion gauza eskuetatik. Gero fetato bat ere eramaten jakin behar zan, ez da pertsona txarra, baina astuna bai, bere gai bakarrakin, deke kotxeetako exhibizioak, bakize, momentu oroarekin, eta nik agarrizia zan, ezautu genduen momentutik garen bufa, madre mia, hau, pertsona hona da, eta jakin behar zuen ematen, jo, guretzat lastre bat ere bazan proba askotan, uretako probetan da, orduan, eta pertsona bezala respetau behar dezu eta ezin dizkioz esan lastre basea o ez dakiz zer eta orduan, hori eramaten jun behar da, gero baita hasian irabazten asteatako zitzaigun eta lehenengo kalea junzianak ere ondartu zuten bereien kaleratzea edo nominazioa Javi Txiklana batek eta Joseanek eta horrela lagundu zuen. Gero gehiago komplikau zan, aurrerago Adri nominau zanean da eta Adri getzitun ondo hartu nominazioak eta gutxiago bi aldiz jarraian izen zanean. Eta hor gauzia gehiago nahaztu zen. Gero ala ere han bizitakoa baino, gero hemen debateen inguruan eta kanpotik ikusten, hemen bizi izan da saltza gehiago eta kaka gehiago han bizi izan genduna baino. Nik baino linea koherente bat errespetua taldekidei eta kontradizioei, humiltasuna eta da zentzu horretan uste hori agertu dela. Ez da agertu igual eta jente asko ezautzen egon asko esaten dit, nahi betiko txispa o lo que sea ez dela ikusi. Eta ados onartzen dut, da nik ere pixkatala ikusten da. Alde batik nik uste da afektau diala energia aldetik bajo ikusteak, eta bestaldetik basagoan beste jente bat,
lehenengo talde urdinean edez kapitana handik hasita, asko beak absorbitzen zuen, beak markatzen zituen pauta asko, eta pixkat bere azpian, bere markaje azpian genduzkan, enekok. Eta gero, basagoen jente bat, Simon bat, eta ez dakit zer, igual protagonismo gehiago hartzen zutena, eta bar. Gero, baitere, ni bai saiatu ni izaten, eta de hecho supernaturala izaten, eta bai bilen ikusi da broma egiten, ez dakit zer, gotzoni bazilatzen, katxondera, eta bar. Eta gero, en parte bai da ni igual pixka de energia gutxiokin da olako gauzekin joan izela, eta gero aparte programak kantxa ematen dizu no ez. Askotan joan kampamentuan da entrevistak eta egiten dizkizue, eta askotan egitzizkiat egit. Eta ni harritzen ditzak igual Ester eta lago jentea, eta igual kalmaditu den eta askotan entrevista, Ester entrevista. Eta bat zuten da nahi, ez orduan pintxatzen nun, ez da nire perfila ez da interesauko, nire etxe interesauko nik esan dezakedana. En parte baitxera pentsatzen nun, nire nahiz junara jentea deskalifikatzera, eta bar, orduan zerbait bat pentsatzen baina igual isintzen nintzen, ez ulertzen, ez dut zer irabazten hemen. Programak igual nahi jozun, eta orduan kantxa gehiago emango zeaten igual, baina esan dut, ez nun hori egiten. Eta orduan, zentzu hortan baita ere, igual hor protagonismo gutxio. Niz eta zelta aspalditik ezautzen gara, eta inungo momentuen ez gendun diskuta hori, izen ziteken guk kamuflatzea eta inungo momentuen ez, de hecho agertu zen momentutik ja argi utzi genuen, da ez dugu inungo supernatural jokau dugu, eta nik era berdinean supernatural jokau dut, inungo momentuen ez dena izan zeletan hori, amistade hortaz baliatzeik. Proba hori eman zen, tirolinan proba hori eman zen, eta ez genuen inungo gozatzea lortu. Horren karga badama gainean, ze orduan, Julianek kritikatzen zaitu, deke ez tezu elein ezer, lehenengo aldiz konkizena estan osatzen, gero zeleta ez dena esaten kresi ridikulo tal cual, eta gaitzatzen dezu ez dugu osatu, igual ridikulo egin dugu, eta ez dakiz zer, dakiz zer. Horrein hemendik desberdin ikusten dezu. Ze gero, ondorengo astean egin zutenak, eta gureak ez dakaz zerikusirik. Zerikusirik, ni ez dezat inork ez luken ikingo gukin genduna. Ze jente askokin hitz egin dut gerora, eta igual gotzonen estiloko perfiloko enbatek harina eta ekilibrio asko dakanak, igual lortuko luke egitea. Ze oso zuzen jumertzan, nik pixkate kiskurtzen manitzen, pixkate doblatzen manitzen da ekilibrio hartzeko, gure ikutzen nun. Orduan, benga horrez aztera. Zuzen jartzen manitzen, desekilibrio egiten nintzen. Aparte sekula ez naukala egin da proba hori. Gero jenteak hasian asko kritikatzen zen, eta gero jenteak konturo da. Eta jente asko konartu dit, Enekok, Davidsekok, asko konartu didate, proba hori oso zaila zala. Orduan gu bai, eta txau gaitu de ridikulo, de paketes, tal cual, eta alde batik pixu hori eraman dugu, eraman behar izan denik nire kasuan gainean, eta gero zeletak libratu izana. Zeletak nik usten dut, zeleta erderaz, nik neuren nahi beste ondo espresatzen, zeleta gezkixo ondiokan. Zorionez, gaude ondi Euskal Herrixan batzuk ez, euskera sobeto moldatzen gana erderaz baino. Eta orduan zeletak esan balu, le di bro ayudan porque conozco su potencial y creo que puede aportar más al equipo, baina, claro, porque le conozco y es mi amigo, esan zu. Eta orduan ja hortikan, hori karga hori eman dugu gainean. Eta, de hecho, nik uste puntu hortetik horrela zeleta ere inkomodo sentitzen zala zeukan presioatikan, orduan nahi askotan gehiago igual intzidan, matxakau, beste zer baino. Matxakau, askotan ikusten da, ridikuluna behin da berriz insistitzen du, demostren behar diola behin da berriz insistitzen du, nik uste dino iztu dala ezer demostra behar, ez dakit proba guitzen masimoa ematen jo naiz, batzuk hobeto hartengo zitzaizkidan beste batzuk gaizkixo. Prestakuntzan aldetikan, askotan esaten bezala, erderaz esan da, mucho oficio pobre seguro, hola naiz ni, ez pupurri, pixkat, gauza ezberdin askoin izan ditut eta gauza ezberdin askotan defenditzen naiz eta punteroa lehenengo mailakoa ez naiz ezertan. Orduan, segun ze prueba tokatzen zidan da, asko dependitzen du baita ere probetan segun ze prueba tokatzen da. Lertzen, igeriko prueba tokatzen zaizu, igerilaren baten kontra, repaso bat ematen dizu. Agian, igerisa eta gau jumarra tokatzen zaizkizu, ni jumarrekin ondo defenditzen naiz, lanagaitik eta asko inizen ditu dalako. Asko dependitzen da, orduan, emaitza dependitzen da, faktore askona dependitzen da. Orduan, prestakuntzaz, nik
nire kontu egite lana, autonoma naiz, nire enpresa dukat, orduan egunean zer ordu gehienak horretxek absorbitzen dizkit, orduan urtean zer deporte eta preparazio asko ezin dut eraman. Bai zaion ezkun aurretikan igerian da pixkat hobetzen, ze igerian da badakit urari bildurrek ez diot, baina teknikamente ez ona. Orduan hor zentrones pixkat olako bakanteak betetzen. Gero bai nahi nun fizikamente gehiago prepararuta jutea bai batez ere tren superiorra, ze gehiago naiz hankako deporteakin izanana, eta baina gero azkenean, nahi nun preparazioan laurdenik ez nuen eraman. Eta orduan nire fuerte igual izan zitekeen, abizpaua o pikaroa izatea, loko gauzak banaizelako espabilaua eta gero habilidadeak eta olako gauzak. Julianek, abenturan fase honetara iritsita askotan esan du, hemen gelditzen dira honena, gehien demostra dutuena, eta zer. Kasu batzuna bai daola, Mikel bat meritu guztiekin dago eta asko demostra dut eta beste asko daude ezetz. Zirkunstantzien arabera batzuk kalea jundia oso onak zianak, Andrea bat, adibidez netzak favorita nagusi zen finalean gautuko gutxienez, Adri bat ere ondo kompleta zen, eta ez da troskito egin beste batzuk ez, eta beste batzuk hor daude, nire ustez, zirkunstantzia kale eman dialako, eta gauzak favorizio diolako, edo igual handia bestialako esponiu esertara ere. Eta orduan, hor dauden artean niretzat Isma da kompleto bat. Igual ja adin badauka eta fizikamente bestatzuko beto daude, baina Ismak esperientzia asko daka, teknika asko daka. Ismak gimnasio badauka, olago obstakuloen karreren da, olago gimnasio badauka, berea eta bere entrenadore da hor beste lan batez aparte. Eta Ismak kompletoa da, eta Mikel ere da niretzat oso kompletoa. Agian oso desgastauta dago ja, eta horrek faktura pasoko dio. Eta segun ze probatan dan oso gorpuz handikoa da, orduan igual horrek bai. Tiago Lander ere ondo ikusten dut. Lander oso gaztea da, baina daukan adinako eta zentzuzko mutila eta fizikamente oso fuerte dago. Bai, besos eta abila, azkarra, teknikak eta ondo dominatzea, eta batez ere soka eta holako asuntoak. Korrikalari baten perfila adibidez ez da konkiz baterako, korrikan ez dira erabaki izan konkizak, bai erabaki izan dira gehiago tirolinatan, jumarretan, uretan, eta hola. Programa bakoitzeko egun bat izaten da, emisioko programa bakoitzeko egun bat izaten da. Orduan guk intuitzen genuen ja, gehien oso gata lugu 25 egun izango ziala. Orduan horrekin psikologikamente jolasten, zuaz, niak horretzen naiz, egunak aurrera junala, ez daten dezu, hogeita lau egun kalkulatzen behaz, 12 erdixa, zigarna iritsitakoan ez daten, laur dena egin dut, 12 garna iritsitegean, eta goia kuenta atras, eta hola, eta psikologikamente hola soaz, egun bakoitza, zen duzu, ondi gana marregun, eta finalea jatzea nahi dut. Eta, ostra, eta psikologikamente luziten da, zehatzea jatekoak itez pentsatzen, ostra ditzen, pazientzia gine hartu, ez pentsau kanpo gauzekin, eta niretzat horra esperientzia beraz garrixen izen da. Ogitut ez dauden gauza askotara, egoera askotara enfrenteo bertzea. Orduan, hemen dazkaun komodia guztiak, gozea gazola jotzea friorifikoa irekean ez. Horako gauza guztiak, kampamentua beratzean ere, loite igual batzutan etzan erreza. Nik pasau dituen bi gau dazkat buruan pasau dituen txarna bezala, eta bat kampamentua beratzen izen zen. Loin ezin da, humedade izaretan, moskitoak, ja bastante aurrera zijoan programa bai ordan nerviosismo puntu bat izaretoreko zan lokzea, eta bestea kampamentu pobrean izen zen, gau bat loin ezin data. Kampamentu oso pobrean, bastante gau gona pasau ditu nik. Bai, relazioak, neste nior bai harritxu naiz, lehen nakan esperientziatikan, haure intenso bezala bizi izan nuen esan deten bezala, eta akordatzen izan nomino behar gendunean da bat kalera jun eta bar, batzan mundua, hemen askosuna naturalo ere manditxu edo gutxu afektatu diateo. Nik ez da egit, nik temple gehiago daukan ja urte batzu gehiago dazkatelako, oia esperientzia hori banakan, eta ez dira beste efektau. Emozio ez dira beste efektau, ez onera eta ez txarrera. Esaten dut ez bizipen honak ez txarrak. Eta
Orduan, bai, batzukin afinidad egiten zuaz, besteekin, baina nik oso hasieratik ismakin oso feeling honein nun isma kali, patxikin horrekin, eta izan da oso gauza natural bat, ez da, nominazio batzutan hori ikusi izan, hori erten da, baina ez da gukor estrategiak eta barrik ibile gendulako nominatzen. Naturalidadez feeling batzu sortu zian, eta batzukin amizteak egiak kasu, bestekin baino. Han momentuen zaudenean, pentsatzen duzu, ostra, ona, zet etorri. Eta inkluso kapitanak, eta esatzen ziren, eneko ez da izigarra urte oso, gogo euski bat aperzitzuntzeko. Eta momentuan esango alizukete dator urtean bai, esango zentuk ezetz, baina ja programatik gerten, eta ja gutxira, bai, berriz ja joan ditzake. Oin laster, Atrápame si puedes tokatzen zait, ertetzia, aukera ematen digute, handi gerten ala juteko, nik egia esan Atrápame si puedes inoiz ez dut ikusi, ez lago programen salia, de hecho, etxen telebistik ez dakat, konkiz internetik ikusten dut, eta horri bilina iz, erdixetan internet moztu eta taldan moduan ikusten, konkiza beha, eta bestela Almanian ikusten nun konkiza, igual Almaniak joten nintzen telebistan ikustea, baina konfinamentuakin ama konfinauta, así que galtu da zuela berzera batetan handikan, eta nik erabatetan alde batikan, klar, uste gulitzeak irabaztea eta ez da gizar, eta orduan, pena txobatzu bai eraman ditut, erten den imagen batzuna, de que despistado, tal cual, holako gauzako, buscando la trampa, eta iztanean ala izan, bai, la picardia topatzen, la limitea topatzen da bai, eta beti esan izan, eta es parte de Jordan, eta parte de la aventura, ez? Eta hola, orduan horrek penila pixkat eman dit, bai finalean zizteak eta bar, baina konstiente nintzen, ni baino jente askoz kompleto bazagoela eta bar, orduan hori asin bihudet, penaren bat eraman dut, anbizitako gauzak ematen igual, eta bar, baina gero posik ondizina izan da, nire gentiak benetan inporta dianak, eman dian apoio bat, ikusi dutela, nahi benetan inporta dian jentia, ez da ezautzez nagoan bat, edo kritika bat iten diana Instagramen, kritika personalak auki ditut Instagramen, komentario personalak kritikatzen, niundik ezautzez nagoan pertsona batek, de repente falso, más que falso, ez da gize, gize horrelako gauzak, horrelako gauzak, eta hori ez dit inporta, baina nahi benetan betetzen nagoena da, azkenean nire jentia benetan inporta diana horre ondala, uste disfruta dutela, bai igual pixkat nire txispata esan diate falta izan dela eta bere dintzat, baina nire bere jentia horreuki dutela eta nik uste disfruta dutela. Eta aurrera begira, seguro beste eso se pentsako bala, ni ez da geldiko temas moik, así que, ez ditzaten espaldin bat, ez da programaren bat ezpada, beste erretoren bat, edo apostu, edo reto, giza proba. Aurten, de hecho, bagenduzkan pentsauta udarako konkizen ongean jenteak, harri tiraka edo kotxe tiraka eta logo asunto batzu bagenduzkan pentsauta, fetxaren bat bagen neukan ipinita kain ustaila alderako, ezin izango dain, eta, bagabiltzor bueltak ematen. Eta gain olako gauzen inguruan, olako abenturen inguruan, afizio estiloko, antzeko afizio asko jentia eta kontatzen gara, pixkat zorbaiz honekin eta orduan hor jentia juntoko ingo du zerbait. Bakizu oso segida ondizio bitzen da bala eta bar, baina gero benetan bizi desun arte etza konturatzen benetan, ez? Ze reperkusio dakan horrek, ze jentia de repente igual sare sozialetan idazten azte zaizu, o igual incluso kritika desatzeginak eta bar, kasua dukit igual, argazki pertsonal bat igo eta argazki pertsonal horren arira konkizko kritikak jaso ditut, kasua dukit ditut, eta orduan, ni bai banindun konstiente pixkat eukizizak nakino telebista sala, esperientzia purua banakan nahi onda gaztelukin naiz eta trascendentzia oso ezberdina zan, euskera utxean izan da askoz ere erapen gutxi osakan eta bat, eta nik zentruetan bastante ondo bastante konstiente izan naiz, da hemen bastante ondo eraman dut, naiz eta ohituta ez zauden goera batzutan aurrean aurkitzean eta enfrentatu batzen horietara, ez? Eta nik ustez, hori pertsona bezala azkenean aberazgarria da, ohituta ez zauden kritika eta enfrentatzea zehalako.
orduan, de repente, gauza desatze egin zu, eta nik uste, babitxo eta sala loditzeko eta pertsona bezala ikasteko ondo etortzen dela. Baina era berdinean, badakit baita ere jentia, gero, segun zela ikusi zaion programa, zela agertu dan, gaizki pasatzen duela, bai. Badakit kasu partikularren batzuk, oin momentuen dela desiatzen programa bukatzeko, gaizki pasatzen delako. Eta jentia ez oso gaztia, ja urte batzu bazkana. Olako egoera bat garrapatzen dio pertsona gazte bati, eta espaldin baki pixkat hori gestionatzen, horrek nik uste mine egin dezakela bai pertsonan, hori, ostara, kontuz egiteko jentiak konstiente dizen behar da hortaz horra jute pentsatzen dut. Nik animatzen dut edozin jutera. Esperientzia oso fuertia eta berazgarrixa da. Baina buruakin junda pixkat haude ez talara jun, probakin, ondo pasau, eta bizer. Jo, dakasun jarreran eta komportamentuen arabera, igual asko agonta berdazula. Claro, ikusleak ere azkenean, oinarritzen dian ikusi dutenan arabera, baina pixkat ikusleak ere inteligentzia purbat duki behar du, ikuspegi zabalagoak ikusi hori. Ez da aventura o kirol proba bat eguneko egun justua, askotan probak faktore askotik independitzen dira eta bar, eta igual merezi batek irabaztea eta zirkunstantziatik bestatik irabazi du, edo agertzen den guztien igual ez da hala. Edo batzutan igual esaldi bat esaten desunean ez da zuri apetezitzen dizulako, baizik eta igual eskatzen egin horri buruz hitz egiteko. Eta hori gauzak ikuspegi zabaloa batekin ulertu behar dira. Askotan bat, oskizu igual redaktoriak eta txintxatzera saltatzen desu, txintxatzen desu guztian egiztia zatako hasta kizar. O, ni bakit reality bateko parte naizela, bakit igual ez dakiz zeinek, ez dakiz esan da bala, eta igual ez zaik guztau, baina hori igual bizitza realian ez da donartzen, reality batean bai, igual bizitzen nahi da donartzen dut, bakit igual ez badalapeak nahi da balako esan, o ez dakiz zer, oin taldekideak gara, baina gero, ados, ni gatuko naiz, benetan importadinekin da horrek ez tia importaz izan daban. Norban, ni konstiente izan naiz, nik uste kontinuo nun nengoan. Bueno, ikorriña ez tezukarri, baina pirata txapela etxetik eraman zen duen, behintzat hori bueltan ekarri da zu. Pirata txapela... Zer dala eta hori zer? Pirata txapela ez galdu, eta neukiden egin, eta bueno, kritikaren bat edo beste eragin dite bai. Inun lehenengo dueloan Julianek honen kontura pixkat Barre eta Bazile pixkat ibili zitzaidan Julian honen kontura. Eta, bueno, hau oindela pare bat, San Silvestre baterako erosi, no? Bueno, nahi beti txapelak eta beti zerbait farandula pixka gustatzen zait ibiltzea. Bate pentsako arrokeri, txuleria da, nik gola disfrutatzen dut eta sinteria dut eta humiltasunez itxez, nik gola disfrutatzen delako. Eta orduan neukan eta nik berez aurruten ninduenean beste gauza batera baten egin gutxoan zela. Neukan liburuxika bat, erekin aventura Indian Josu, lagun Josu erositagoa Indian, eta orduan nahi nun nire jentean idatzixak dedikatoriakola eramatea, eta han irakurri alezeteko, eta hori ez ziaten lagatzen eramaten. Apoio psikologikoa bezala edo konsideratzen zen, orduan superbibentzian lagundu direzakuzuken ezer ez da onartzen eramatea. Orduan, penaz ezin izan nuen eraman eta pentsa nuen, zer roberik Karibera juteko eta Karibe konkistatzen saiatzeko pirata txapel bat baino. Eta kontestu horretan eraman nuen eta nik uste espero simpatiko ikusiko zala, hau txapelan asunto hau eta puntillo bat emoko zikula eta